badako beste modu batzuk bizitatzeko risa, baina azken finien digitalizazio bidien eta egokitu behar garela, ez da, gaur egun zen baliabideetara. Eta oso erosua da, norberak behin aldauelako bere ritmoen, eta behin ja, elorrizioa etorri eskero eta lehenengo puntuak zabaldu eskero, gero norbera joan leike bere herrira edo bere inguruen bebai zabaldu leike informazio hau. Orden iruditzen zaku dela modu bat, leku askotara heltzeko. Kasu honetan ja base egin genuen, baina egia da aurreko urtean gelditu zirela puntu batzuk pixkat eduki falta eta batez ere, opena zuten, gauza bukatzeko lan aurten, nahi izan zuten pixkat bigarren pausu bat hori eman, eta bai, aurten gauza politak egitu dira, adibidez elurreko zorraren bideo potente bat, non erakusten den pixkat nola elurrak sortu zen, modu argian eta simplean. Eta gero ere bai, gehitu dira teknologia berriak, 360 argazkiak, errealitatea eragotu ere bai, gehitu da. Eta eduki interaktiboak ere, igual aurrekoan baten bat zegoen, baina orain pixkat beste pare bat zertu dira, bai telleria, eta non, posible duzu 3D bir sortu da, baina 3D bideo baten izan beharren interaktiboa da, non, posible giratu, klikatu, eta informazioa pixartu denbora realan, esan dezagun. Egiz esan elorrizon badako zerekin pilo bat, oso dotoriak eta elegantiak, baina pribauak izatekeran ez dago aukerarik ikusteko. Orduen bigarren atal honetan, aukera hori planteatu ginen, aukeri okin dugu zabaldu esko ezelako atiak eta barruko barren kutxunauak edo ikusteko aukeria dako. Gainera elorri ezagutzen nuen izenaz, denak, ez da una delako. Ez nintzen konstientea zenbateko eta pantamainatik pentsatuzu, baina kriston eduki historia asko dauka, orduan eduki pila dauka, orduan sortu dela izan dugu hemen turismokin batera kriston puntu pila eta eduki pila daukan aplikazio bat. Bai, eduki asko dauka. Eta politia gainera, bai. Egiz esan, beti esaten dugu, jolasa dela familian jolasteko, txikisenen dako, eta baina, nire iruditzen zata, nagusizo bebek disfruta baldugula jolasarekin, ez da dalako oso intuitiua, gero historizia berabe politxa da, ez da hemen elorrizo inguruen egokitu da. Orduen, nik animatzo jentia, etorri deitzela, eta jolasa bebai engeizela. Gazte edo ezain gazteen dako zuzendua gainera. Eta, animatzen dugu etortzera eta bizitatzera elorrizo beste modu baten bai.